goaz, bizitak gidatu apurtxo bat herritik, ikusteko gure herria sepolita dan, eta erakusteko eskueta, bentsa erratiko herri bakarra da kaskoa dekona, kaskusarra, eta gero gomakurrera igongo zaituztegu. Asko sentitan dugu, baina ezingo ditugu lagundu gurutxera. Baina nik ekarri dutxu eta maiketakoa prest, bale? Gutxienez, ze gusto gauza pilo bat gaurko egun honetan. Bueno. Zer, grabeta segitu bizu? Bota bertsoa. Mikrofono estudian eta ipiteko bertsolari moduen. Planta badakozu, hori bai. Planta badakozu. Planta badakozula. Hori da importantena, Claro. Bueno, otako MSDS botatena bertsoa, bale? Si, gero extingo ya, Bueno. Loratuko guazia, areatzatik hasia, hiru errege maian amaituko da ibilaldia. Mingainari eman bizia, ta ezagutua berria, gogoz danek ez lortuko dugu Euskaldun herria. Mingainari eman bizia, ta ezagutua berria, gogoz danek ez lortuko dugu Euskaldun herria.